Nire bierra da lehenengoz begitu beren obarioak, beren umetoki, eta azkenean beren dindirri ia garbi badau. Dindirri da, esatelez, flujo vaginal. Hemen hasten da Reyesen euskara ikasteko lehenengo proba. Egako lehen azterketa, atarikoa. Eskua sartuko. Eta, bueno, hemen topaten dut, ja, dindirria. Begituzu, dindirria garbi, oso garbi, nahiko. Baina hau da ipurdia, ez da? Ez. Ja, erdona. Venga, Reyes, sartu gehiago, venga. Astiro. Ba, ara, ja barrundau. Barrundau. Sartu gehiago. Gehiago, ala. Toperaino. Hor hasten da umetoki. Umetoki, bai. Bai. Bale? Atera dezaket, ja da. Bai. Oin, atara xu. Eta hori kenduzuk, mesedez, ez dut ikusi nahi.